Aurtengo maiatzaren batean, lehenik eta behin Euskal Herria Bildu bat egin nahi du Euskal Herrian krisi ekonomiko eta finantzieroak sortutako hainbat ondorio pairatzen ari diren hainbat sektoreekin. Lehenik eta behin gure pentsiodunekin, bigarrenik gure emakumeekin, hirugarrenik exilio ekonomikora dijoazten gure gazteekin, baita ere langilegoarekin oro har, bere eskubide laboral eta sindikalak eta lanpostua galtzen ari diren guztiekin, eta baita ere pobretu eta pobrezi bidean dauden klase hartainekin. Guk garbi daukagu beste mundu bat eta beste Euskal Herri bat posible dela, guk garbi daukagu horretarako antolatu eta borrokatu eta mobilizatu behar dela, eta beraz, dei bat luzatzen diogu sektore guzti horiei eta herriari oro har, datorren maiatzaren batean mobilizatzeko eta beste Euskal Herri bat, eraikitzeko dagoen Euskal Herri bat martxan jartzeko. Hori da gure konpromisoa eta horretan jarraituko dugu lanean.